Urte berezia esaten ari da 2020a. COVID-19ak gure bizitza, gure plangintza, gure proiektuak hankaz gora jarri ditu. Baina aldi berean, elkarrekin jarduteko garrantzia utzi du agerian, bai eta euskararen inguruan ere. Eta horrexegatik, Kontseiluak bide hori urratu eta indartuko du 2020an. Izan ere, iaz esaten genuen, hizkuntza eskubideak bermatzeari begira, adostasun sozial berriak ireki behar zirela, eta egoera honek are beharrezkoago utzi du lan hori. Esaten genuen, udaletan urratsa ausartak egin behar direla hizkuntza eskubidea bermatzeko, eta horri begira proiektu piloto batzuk abian jarriko ditugu Euskal Herriko hainbat udaletan. Nafarrako gobernuak, Nafarra suspertu plana jarri du abian, hain zuen ere, COVID-19ak utzitako ondorioei aurre egiteko. Torre ekarpena egin dugu. Eremu sozioekonomikoan, arnasguneetan, alegia hainbat eremutan ekarpenak egiteko asmoa dauka Kontseiluak. Izan ere, COVID-19ak erakutsi dugu ze garrantzitsua den elkar hartzea eta elkar zaintzea. Eta testuinguru honek Euskaren normalizazioan utz dezakeen arrastoa dagokionez ere, adierazpen bat aurkeztu genuen Donostian gure bazkideenekin batera. Izan ere, gure ustez ezinbestekoa da geroa euskaratik eraikitzea, ezinbestekoa da euskara erdigunera jartzea. Eta horrexegatik zuen laguntza eskertu nahi dugu. Azken finean, bide hau ez dugu bakarrik egingo guztion, laguntza guztion lankidetza behar dugu aurrera egiko badugu. Geroa euskaratik elkar hartuz, elkar zainduz. Mila esker zuen laguntzagatik.